berreskuratzea eta behin-behinekotasun tasa 8% mugatzea besteak beste aldarrikatu zuten osasun publikoko milaka lagunek ostegunean eta ostiralean. Sindikatuen arabera grebak arrakasta handia izan zuen. Lehenengo greba egunak 50%ko jarraipena izan zuen eta bigarrenak berriz 75%koa. Baina osasun sailak dio 14%koa izan dela. Euri jasa handiak izan ziren eskualde batzuetan, ostiral gauean eta atzo goizaldean besteak beste euriteek kalde handiak eragin zituzten Bortzirietan eta Urumealdean, Nafarroan. Euriteen ondorioz zenbait errekak gainezka egin zuten eta urak etxe eta saltokiak hartu zituen Beran, Lesakan, Goizuetan eta Aranon eta baita Erraniko Ereinotzu auzoan ere. Jasak baiara batzuetan pilatu ziren 2 ordutan. Beran, Larratagaineko estazio meteorologikoak metro kuadroko 101,5 litro bildu zituen besteak beste. Baina Urumealdean izan ziren jasarik handienak. Aiarbeko urtegiko neurgailuak bildu zuen ur gehien, 241,5 litro metro kuadroko. AEMET, Espainiako Meteorologia Agentziaren arabera, Beran maiatzeko egun batean, azken 53 urteetan, jaso den ur kantitaterik handiena izan da. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta, gaurkoan Maria Ubarretxenak, Arrasateko EAJko alkategaiak, mugikortasuna eta irisgarritasunari lotuta bere alderdiak zer proposatzen duen azaldu du gurean. Auzo batzuetan jarri ditugu gaio publiko horrek, baina Arrasaten auzo altu asko dare, eta gainera, orain dela 20 urtetik, ez da BAP inbertsiorik auzoetan egin, orduan asko dago egiteko, nahiz eta asko egin den, asko dago egiteko. Eta guk planteatzen dugu gure programan hor, Gorostiza auzorako igogailu sistema bat, irisgarritasuna hobetzeko auzuen, eta bebai Altamiran. Altamira ere da auzo bat, momentu honetan barrera arkitektoniko asko daukona, hor ere, baia egiten ari gara obra plana, eta hori izango da gure lehentasunetako bat. Grupo San Juanen ere plaza berrurbanizatzea bizilagunekin batera, ointzen bukatu berri dugu bizilagunekin parte hartze prozesua. Eta milaka lagun elkartu dira igande honetan Ondarroan ibilaldia ospatzeko eta euskarari auspoa emateko. Zubizar ikastolak oso balantze ona egin du, eta berezi duenez ikastolak hasieratik aldarrikatu du Euskal Herri osorako hezkuntza sistema euskalduna. 2024ko ibilaldiaren lekukoa Algortako San Nikolas ikastolari eman diote. Eguneko titularrak aipatuta, heldu die zaiogun eguneko gai nagusiari. Pentsiodunen mugimenduak 2 martxa abiatu ditu eguerdiko 12etan. Bata Bilbotik hasita eta bestea Bergaratik. 3. bat abiatuko dute baita ere, asteartean Aguraindik hasita Gasteizera. Helburua gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino osatzea lortzea.
Eta asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzak uholdeak eragin ditu Beran, Lesakan eta Aranon. Zorionez, soilik kalte materialak izan dira, eta ez da hildakorik egon. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan Astazelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luis Ibatek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa, eta jendartea bisatu, bomberokin egon, eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira, eta ordua ere alakoa zen, gauez, eta alde batetik, pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, Beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Eta maiatzaren 28 begira, kanpainaren azken txanpan murgildu dira dagoeneko alderdiak. Ekitaldiek aurrera jarraitzen dute azken bozka lortu arte. Ikus dezagun zertaz aritu diren alderdiak asteburu honetan. Zentzu arrunteko apustua da, eskubiak alderatzeko instituzioetatik, soilik aukera bakarra dago herri honetan ezkerretik eta burujabetzatik, eta aukera hori Euskal Herria bildu da. Utzi esaiozue zuen mezu toksikoak Euskadin zabaltzeari. Zuena konpondu nahikoa duzue baita alderdiaren barruan, eta utzi lasai Euskal gizartea. Argi ulertu dezagun, une honetan indarrean dakagun zerga eredua, 2015ean EAJak, alderdi jeltzaleak, alderdi popularrarekin adostutakoa da. Astebete gelditzen da sozialistok garaipena lortzeko eta herri honen etorkizuna gure eskuetan egoteko. Votar Partido Socialista es votar Sánchez, es votar Otegi, es votar Bildu. Eta bestalde Bilbon garapen ekonomikoa eta kalitatezko enplegua garatzen jarraitzeko proposamenak aurkeztu ditu Juan Mari Aburtok, Bilboko udaleko EAJko alkategaiak. Eta bertan izan zara Aiara, konta iguzu. Bilboko garapen ekonomikoa bultzatzen jarraitzea izango dela urrengo agintaldiari begira EAJaren ardatzetako bat adierazi du Juan Mari Aburto, Bilboko alkateak eta alkategaiak. Eta horretarako enpresa eta sektore estrategikoak erakartzen jarraitzeko baliabide gehiago jarriko dituela martzan adierazi du EAJak, eta gainera dagoeneko hainbat proiektu abian dituztela adierazi du. Tartean Zorrotzaurreko hiri parke teknologikoa. Agintaldi berri honetan baliabide gehiago aktibatuko ditugu enpresa eta sektore estrategikoak erakartzeko, talentua erakarri eta txikitzeko, eta bertako merkataritza lehiakorra indartzeko,
Ekintzailetzan jarduteko lekurik onena izan nahi dugu. Ekintzailetzaren hiriburua, kalitatezko enplegu egonkorra sortzeko. Lursail berri garapena sustatuko dugu, Zorrotzaurreko hiri parke teknologikoan. Adimen artifizialaren eta berrikuntzaren poloa bultzatuko dugu Zorrotzaurreko uhartearen ipar muturrean. Eta ikus entzunezko poloa Zorrotzako muturrean. Bilbon filmaketan sektoreari bultzada emateko. Nazioarteko ekintzailetza zentroaren bigarren fasea aktibatuko dugu atzerriko beste merkatu batzuetara iristeko. Eta maila lokalago batean neurria egindako erabateko laguntza zerbitzu eskainiko dugu gutxienez 600 enpresa berri sortzeko eta 900 enplegu inguru sortzeko. Eta hauteskundeekin jarraituz, Donostiako hautagaien proposamenak jaso ditugu osasun sistema publikoaren inguruan. Aspalditik da, nik esango nuke 20 urte atzea joan beharko genukela, urrats batzuk ematen diela, erabaki politiko batzuk hartzen diela, norabide batean, eta norabide hori da geota osasun sistema pobreago bateruntz eta privatizazioa uruntz. Batzutan ez zuzenean, modu ez zuzenean batzutan, baina hori errealitate bada, eta errealitate bada momentu honetan, herritar asko, donostiar asko ere bai noski, egiten dutela bere seguru pribatuat, ez dialako ondo atenitua sentitzen osakietzan. Ni uste hartutako erabaki guzti horien ondorioak batetik diala zen lan baldintza dituzten orain langileek, geota lankarga gehiago, geota langile gutxiago, estresa izugarria, horrek ekartzeitu bajak, horrek ekartzeitu azarreak, horrela ezin da zerbitzu on bat bermatu, eta geho ze ondorioa ditu herritarren artean. Azken finean, bermatu beharko genukena da, kalitatezko zerbitzu bat ematen deula, osasun arloan ere, eta ikusten dena da, kalitatea geho eta txarragoa dela. Eta honi buelta emateko lehenengo urratsa da, onartzea ez dagoela ondo osasun sistema. Eta ikusten nahi geha, behin eta berriz errepikatzen dela, Eusko Jaurlaritzan aldetik, gauza ez dagoela gaizki, eta herritara berri izateue gaizki dagoelako. Eta bai langile bezala, bai erabiltzaile bezala, nik esan dezaket, eta nik uste kalean galetu ezkeo danak kontuatu diala gauzak okerrein dutela azkeneko urtetan. Orduan, buelta emateko arazo bat dagoela kondutan hartu, langileekin, eragileekin, gainontzeko alderdi politikoekin, sindikatuekin, esei eta soluzioak bilatzen hasi. Epe motzian zaila izango ja, baina Bildu jarri ditu mahai gainean batzu, eta epe ertain luzea pentsatuz lanin beharra dago, beti ere osasun sistema publiko sendo bat izango deula helburu bezala jarri. Egia da, seguru aski osasun zerbitzuak ikututa irten dire da pandemia egoeratik, gaizki pasatu dute, oso gaizki pasatu dute, eta ez da erreza ez, baina uste dut bermatu behar dugu da osasun publiko sistema indartsu bat, nik uste dut bade da, osakidetza hori bade da, arazoak izan ditzazke, arazo horiei aurre egin behartzaile, baina etorkizunera begira osasun publiko sistema sendo baten aldeko apustua egin behar da ez. Osi Donostia deako osia, badirudi gauzak pixka bat baretu dire da, elkarrizketan nik uste izan behar du da horri irteera emateko tresna nagusia. Osasun arloan aipatu nahi nuke egin behar dugula, egin beharrekoa gure auzoetako osasun zentroetan oinarrizko eta lehenengo atentzioko osasuna bermatzeko, kalitatea bermatzeko. Eta hor osakidetzak lan handia dauka. Eta Donostiako udalak hor jarri behar da firme eta tinko gure auzoetako ambulategiak eta eskaintzen duten zerbitzuak gero eta hobeto, gero eta indartsuago eta ez kontrakoak. Baita onkologikoarekin edo Donostiako ospitalerekin gertatzen ari den liskarra, ezta? Guk ezin dugu onartu Donostiar bezala referentzialtasun hori galtzea eta espezialidade batzuk Bilbora eramatea. Hori ez dugu onartuko.
oso kezkatuta gauden noski baietz, eta langilei entzuten, haiek esaten duten entzuten badugu, arazo handi bat dagoela nabarmena da eta zerbait egin behar dugu. Guretzat Osakidetza defendatzea gure ADN-ean dago, oso garrantzitsua da, eta ziur izango gaude behar diren errekursoak han daudela bai. Osasun publikoan ere Eusko Alderdi Jeltzaleak arazo bat sortzen ari da. Betidanik nabarmendu dugu guztiok, Euskaldun guztion diruarekin Bilbo adibidez berasten ari dela eta proiektu asko han garatzen direla guztion diruekin, ezta? Zerbitzu bat Donostian baldin dago, garestiagoa da beste alde batera eramatea eta ez sortzea. Hori alde batetik. Beste aldetik, zentren kokapena ez daude ondo pentsatutak. Adibidez, hemen Aldazearrean zentru berria, Bretxako Peskaderiaren edifizioa jarraiko dela, ventilazio arazoekin, kokapen arazoekin, eta hori bai dela udaletxeko ere erabakia. Bestetik, bi greba egun burutu dituzte Osakidetzako langileek. Ostiralean sindikatuek manifestazioak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen salatzeko osasun sailarekin dituzten negoziazioak geldituta daudela. Lanuzteen bueltako ze balorazio egin dute Aiara? Lehen arretan gehiago inbertitzea, behin-behinekotasun tasa 8% mugatzea eta galdutako erosalmena berreskuratzea eskatu zuten ostegunean eta ostiralean osasun publikoaren grebetan, eta sindikatuen esanetan gainera grebek jarraipen oso arrakastatsua izan zuten. Hasiko naiz berriro. Estimazioa ikusita 75% jarraipena dauka grebak gaurkoan, azpimarratzea bai, berriro ere Osakidetzak manipulatu egiten duela jarraipen datuak eta kalkulua egiteko kontutan hartu beharrean benetan greba eskubidea daukaten langileen kopurua, zerbitzu minimoak ez direzelako plantilla osoko kopuru hartzen dula. Eskubideak urratzen direnean, beste arlo batzuetara joaten dira lan egitera, eta horregatik momentu honetan ez daukagu profesional nahikorik gizartearen osasun beharrak betetzeko. Eta horregatik esaten diogu Osakidetzari eta osasun sailburuari berriro negoziatu behar dute, eta hori egin ezean mobilizatzen jarraituko gara. Eta zaintza sektorean greba gehiago iragarri dituzte. Bizkaiko zahar egoitzetako langileek greba jarraitzen dute elak deituta. Bestalde adimen urritasuna dutenekin diharduten Gorabide eta Gaude enpresetako langileek ere lanuztea egingo dute. Zaintza sektorean greba egun gehiago Bizkaiko zahar-egoitza pribatuetan batetik larunbatean labek dituta protesta egin zuten Bilbon eta bertan egoitzetako beharginak langile publiko gisa aitortzeko eskatu zuen sindikatuak zehazki astebeteko grebaldia bukatu zen egunean. Eta bestetik elak ditutako grebak jarraitzen du bi asteko grebaldia abiatu baitzuen. Eta zaintza sektorean greba egun gehiago adimen urritasunariekin diharduten Gaude eta Gorabide enpresetako beharginek asteon 5 eguneko grebaldia abiatuko dute. Eta zer eskatzen dute, soldata igoerak eta lan baldintzetan hobekuntzak. Hori bai, egoera enpresa guztako beharginek Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote lan gatazkan.
Bestetik, ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun ditu dituzte Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baina ez dute erantzunik jaso oraindik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. ELAk eta LABek sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Eta 5.000 lagun baino gehiago bildu dira Gasteizen lurraren defentsan. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako aldarrikapenek bat egin dute Euskal Herria bizirik ekimenak ditutako manifestazioan. Bertan, landa eremuari eta naturgunei eraso egiten dieten makroproiektuak gelditzea exigitu dute. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako 5.000 lagun bildu dira Gasteizen Euskal Herria bizirik plataformak deitutako manifestazioan. Lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean, euren aldarrikapenak eta salaketak kaleratu dituzte Arabako hiriburuan. Manifestazioa larunbat honetan egin dute San Anton plazatik Foru plazara. Lurralde bakoitzeko kide banak eraman dute pankarta eta Arabako lautadako nekazariek euren traktoreekin ireki diete bidea. Horrekin batera zenbait performance ikusi dira. Pankarta eta lelo nagusien atzean, tokian tokiko aldarrikapen ugari izan dira protagonista. Besteak beste, zentral eoliko eta fotovoltaikoen atzetearen eta erraustegien kontra. Foru plazan amaiera ekitaldia egin dute, bertan Euskal Herria bizirik plataformako bozeramaileek Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala gogor kritikatu dute. Dagoeneko 80 eragile ekologista, sozial eta politiko baino gehiago atziki dira Euskal Herria bizirik ekimenera. Eta Ezkaban omenaldia egin diete gerra zibilean gotortuta egon ziren presoei. Iesaldiaren 85. urteurrena ospatu da, eta ekitaldian lehenengo aldiz presoen familietako emakumeak jarri dituzte erdigunean. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizon algea. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Eta duela 15 urte, Iñaki Otsoa de Olza mendizale irundarra hil zen, 7.400 metroko altueran Nepalgo Anapurnan. Asteburu honetan mendizale naparrari omenaldia egin diote Beriain mendian. Entrenamenduetan maiz igotzen zuen mendian hain zuzen ere.
Eta kultura arloan, Gaubeako Etxubertiadaren 6. edizioa ospatuko da 4 kontzerturekin. Emanaldiak Batxikabako San Martin eta Tuestako Andra Mariaren elizetan egingo dira, uztailaren 1-tik 11-ra. Aurten gainera, Espejoko Salbatzaile elizan ere kontzertuak antolatu dituzte. Eta kiroletan, minbiziaren aurka Gipuzkoan 9. lasterketa eta martxa solidarioa ospatu da igande honetan Donostian. 1800 parte hartzailerekin berdestinatu da hiria. Bildutako dirua pazienteei zein senideei arreta eta doako zerbitzuak eskaintzen jarraitu ahal izateko bideratuko da. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Maria Ubarretxenarekin egin dugu hitzordua, Arrasateko EAJaren alkategaiarekin. Bada, 12 pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Maria Ubarretxena Arrasateko alkatea, eta baita ere ez, postu berberari heltzeko gogoekin EAJaren hautagaia urtengo oraingo hauteskundei begira. Ondo etorri? Hori da, egunon guztioi. Gureran, eta tira ez, hasteko justu azken txampan sartua gara ez, hauteskunde kanpainari dagoki honez, nola aurkitzen zara ez, igandera begira, eta nola bizitzen zabiltza kanpaina hau? Egia esango gu handixarekin, ilusioarekin bebai, ez, bataldien eta kalian egoten, jendiakin, egia da bastetxo bat falta dela, baina egia esan, oso gogotxu ez, igandea iristeko zain. Baina foku importantenetariko bat egia da Arrasaten badugula, ez, horrek erakusle izan zelaik orain 2 aste direla, ez, aste buruan bertan jasotako ekitaldi nagusiak, zergaitik jarraitu behar du EAJak Arrasaten gobernatzen? Guk uste dugu Arrasatet jasan izan duela, ez, edo bizi izan duela, hobeto esan da, azken 8 urteetan eraldaketa nagusi bat, eta kalere ertan da ikusten dira, emaitzak, zeran aldatu da herrixak aurrera indago asko, gauza berri askokin, ikusten da ere, lasaitasuma dauela kalien, eta pentsatzen dut, eraldaketa horrekin jarraitzu beharra dauela, eta horregatik aurkezten gara berriro.
Bai ez, gainera azken bi legegintzalditan izan zara udaletxean, alkate gisara, zer nolako irakaspenak utzi dituzte ez, 8 urte hauek zuri begira? Bai, babitxu, alkate izatea izan da oso polita, eta izaten dutzut gainera humiltasuna ondixarekin, zenbaten dutzu aukeria jende askokin egoteko, jende desberdin askokin egoteko, eta jabetzen zara, zelako importantia dan, empatia, zelako importantia dan bebai lasaitasuna, jendeari entzutia, eta batez ere jendearekin egon eta entzuteko tartia hartzea, lasaitasun baitzen baitxan, azkenian bizilagun bakoitzarentzat berea da igual arazorik nagusiena, eta badauko bebai garrantzia hori orduan, niretzako izan da esperientzia bat oso aberasgarria, oso politxa, eta batez be, jendearen gan hurbil egoteko aukera eman duztan, aukera oso polit bat. Bai, ez, gainera hasieran aipatu duzu apur batez zertan aldatu den Arrasate azken urte hauetan, baina orain aipatu dituzun horiekin segika ez, zehazki zer nola aldatu da, 8 urte hauetan. Bai, hirigintzaldetik ere jasan izan du, eraldaketa handi bat, esate baterako, duela 8 urte 500 metro bidegorri besterik ez geunkan, Arrasaten, eta momentu honetan badauzkagu 8 kilometro, eta hor oraineko bule barra badaukagu, eta ikusten da, askozaz ere jende gehiago badabilela bizikletan, ikastolara joaten, neskamutikuak, edo bizikletan, edo patinetian, jende gehiago kalian, bai oinez, bai bizikletan. Ze azkenian, gure helburuetako bat bai izan da hori, ez? Berreskuratzia errisa jendian dako, oinezko ondako, lehentasuna emutia jendiai, eta ibilgailu pribatuari poliki-poliki garrantzia hori kentzen joatia. Horbe adibidez, Arrasatek dauzko auzo altu pilo bat, auzoak dia oso garrantzitsuak, eta bere garaian jendea bertara bizitzera joan zainean oin dela, 20-30 urte jendea zan gaztia, baina hor egun ja jende nagusi asko bizi da auzo horietan, eta bultzatu dugu asko igogailu publikoak ipintzia, ez? Gu alkatetzara iritzi gintzenean Arrasaten 3 igogailu publiko zeren eta momentu honetan daz 12, ez? Eta hor bai ikusten da, errestuin jakiela bebai, auzo horietako jendiai, zentrora gestia, erosketak egiteko, edo, oinezian gehiago ibiltzeko, eta gero bebai, gauza asko, esate baterako aurrei begira be, parkiak, ez? Parke estalirik Arrasaten ez geunkan, bapez. Eta oin dauzkogu 3 parke estaliz, eurixa behitzen dago, eta neguan be, umiekin joateko joan beharra dago, edo ur parkeak, orduan, bai ikusten dugu, hor aurrera egin dauela. Eta gero be, kulturari begira, gure herrixan sentimendu komunitarioa da oso ondixa, elkarte pilo badaz, mota guztietakoak, eragile asko daz, eta horrek itzen dago Arrasate apur bat ezberdinez, hor dago gure nortasunaren zati importante bat, elkarkidetza, kolaborazio, mundu guzti hori, eta oin bedaukagu hor kulturola, eta Joan Arzamendi musika etxea, nun bildu diezen gure herriko 18 kultur talde, eraikin baten barnean, euskaltegia be kokatu gau hor, nahitxa, zergatik, euskara ikastera datorren hori be, apur bat blai hain da izala be bai euskal kulturarekin. Eta hori izan da, izango da kulturaren ikuspuntutik eta musikaren ikuspuntutik bai, epizentro oso garrantzitsu bat gure herrixan. Orduan, ikusten gau, aurrera pauso ikaragarriak inditxula Arrasatek, eta 21. mendeko bide honean doiarrela, ez? Europak markatzen dauan, etorkizuneko herri hori, nun herria berreskuratu behar dugun herritarrentzako. Eta hori izan da batez be gure helburua, eta hori izan bia da, datorren urtetarako bebai gure helburua. Ez dira aldaketa gutxi gainera, Maria. Eta tirazlen xagoera aipatzen genuen nola, lehia estua iragarrita dagoen Arrasaten, Euskal Herria Bildu eta EAJaren artean, nolako Arrasatarekin topatuko gara ez, zuen ustetan Euskal Herria Bilduk irabazten baitu hauteskunde hauek? Guk espero dugu herritarrek gugan konfiantza jartzea berriz be, eta EAJ jarraitzea be bai, ez, lidergo hori eruaten, eta bestelan be, esaten dututena, zerrirekin aurkitzen gare, danon artean indogun herri batez, azkenian guretzako udal batean egotia, ez, edo gobernuan egotea, azkenian herrigintza egitea da, eragilekin batera, prozesu parte hartzaile pilo bat jarri diez martzan azkeneko 8 urte hauetan, eta gauza asko herritarrekin batera aukeratuak izan dira, edo erabakiak izan dira. Orduan nik pentsatzen dut, aurkituko dugula oso herri atsegina, herrigintza oso erduta daukon herri bat, sentimendu komunitario oso indartsu batekin, eta aurrera egiteko, oso posizio honien aurkitzen den herri batekin.
Ez gainera badaude herri batzuk, eskualde mailan egituratzeko ere, ematen dutenak nola ikusten duzu Arrasate eskualdera begira? Bai, herri garrantzitsuenetakoa da, azkenean, behintzat populazio aldetik eta nagusiena gu gara, unibertsitatea ere badaukagu, ospitale zentrala Debabailerakoa bertan dago, badauka industria potente bat, eta Arrasate beti izan da bailaran garrantzitsua, eta guk pentsatzen dugu inbia dauela pixkat, atrakzio polo hori edo hori ere pixkat gure ikuspegia bai da, baina saiatu gara ere eskualde mailan lan egiten. Azkenean, gure eskualdeko herri guztiak kontutan hartuta, 60.000 biztanle gutxi gorabehera egiten ditugu, eta pentsatzen dugu indarguneak ere badauzkagula bailara mailan lan egiteko. Eta esate baterako, jasangarritasunari begira eta klima aldaketari begira lanean ari gara, Debagoiena 2030 marsarearekin, eta eskualde mailan lanean ari gara. Eta pentsatzen dugu, olako erronkei heltzea eskualde mailan garrantzitsua dela, eta gu horretan bagabitz. Halako erronka handiei erantzuteko importantea bada elkarlana. Eta zentzu horretan, egun hauek badira programa bera, herritarrekin konpartitzeko, iritziak jasotzeko eta abar, horrekin, aipatu diazu ez nola parte hartzea, eta antzeko bestelako politikak dituzuen erdigunean, suposatzen dutez, programa honetan ere horiek direla ardatz nagusiak. Bai, jende askorekin egon gara, gainera, gogoan daukat, ariketa oso polit bat jarri genuen martzan kanpaina hasieran, eta izan zen, etxetara bidali ere, bakoitzari, hainbat galdera eta iradokizunak egiteko aukera gure programa osatzeko, ezta? Eta jason genitxuan, baina gehiago, iradokizun pilo bat, danak irakurri ditut, eta danak izan dira oso aberasgarriak, eta garrantzitsua da ere jakitzia, bakoitzarentzat zer dauka garrantzia, izan daiteke bizilagun batentzat edo eragile talde batentzat zerbait izatea oso garrantzizkoa, eta beste batzuentzat beste bat, orduan, badanak hartu behar dira kontutan, guretzako dana dira garrantzitsu, guk danak irakurri ditugu, eta hoiekin egin dugu gure programa elektoral hori osatu. Eta tira, programa horretan sakontzen, gauza pila bat badira, guztientzako ez daukau demorik, baina tira, hor bestak beste, kirol instalazioetan jarri duzue, importantzia horri eman gura diozue besteak beste, zergaitik? Bai, begira, orain dela lagurteia, kirol instalakuntzak ziren guretzako lehentasun bat, eta prozesu parte hartzaile oso garrantzitsu bat jarri dugu abian urte hauetan, prozesu parte hartzaileak luze iran dau, urte eta erdiko kontu bat izan da, ere esan beharra daukat, pandemiak josuela bete-betean eta horrek dan atzeratu duela, prozesu guztia atzeratu duela tamalez, baina orain guretzako kirol instalakuntzak izango dira oso garrantzitsuak, ze gure kiroldegiak dauzka 45 urte, da Gipuzkoako sarrena, eta bere funtzioa bete du, baina Arrasatek behar ditu ja kirol instalakuntza batzuk, modernoak, jasangarriak, eta prozesu parte hartzailea izan da oso garrantzitsua, ze egon gara bai kiroltaldiekin, bai erabiltzaileekin, bai erabiltzaileak ez dirzen herrietar hoiekin, baina agian etorkizun batean be erabiltzaileak izango dizenekin, eta horrelako instalakuntza bat berritziak, edo ez bakarrik kiroldegi bat, ez da guk bi kiroldegi berritzea proposatzen dugulako, eskatuko daudelako inbertzio oso potolo bat, eta etorkizunera begira ere azpiegitura horrek iraun beharko dutelako beste 40 bat urte, ordu nahi dugu gauzak ondo egin, eta ez da dira gertatu, inguruko gure herri, alboko herri batean gertatu da Arrasate baterako Bergaran, oin dela gutxikoa da kiroldegi eta piztina txiki gelitu jakiela, kiroldegian ez dagoela espazioa, guk nahi dugu ikasketa guzti horiek izan ditugu, ez agian gurian, baina bai inguruko herrietan ezagutzen ditugun beste errealitate batzuetan, eta ez dugu nahi hori gertatzea. Horregatik zen oso importantia prozesu parte hartzaile zabal bat egitea, ahalik eta jende gehienak parte hartzea, eta oingoazen eraikitzen zerbait, danok apur bat ados gauzena. Eta beste foku importantea ere auzoetan jarri duzu ez, Arinago aipatzen ibili zara ez, nola tira Arrasaten auzoak mugikortasunarekin lotuta, eta irisgarritasunarekin ere hor badirela ez, hainbat hobekuntza egiteko oraindik ere. Bai, esate baterako, komentatu dotzuten bezala, auzo batzuetan jarri ditugu gaio publiko horrek, baina Arrasaten auzo altu asko dare, eta gainera, oin dela 20 urtetik, ez da BAP inbertziorik auzoetan egin, orduan asko dago egiteko, nahiz eta asko egin den, asko dago egiteko. Eta guk planteatzen dugu gure programan hor, Gorostiza auzorako igogailu sistema bat, irisgarritasuna hobetzeko auzuen, eta bebai Altamiran. Altamira ere da auzo bat, momentu honetan barrera arkitektoniko asko daukona, hor ere, egiten ari gara
obra plana, eta hori izango da gure lehentasunetako bat. Grupo San Juanen ere plaza berrurbanizatzea bizilagunekin batera, ointzen bukatu berri dugu bizilagunekin parte hartze prozesua, egiteko ere zerbait bizilagunek ere ondo ikusten daugiena, eta San Andres auzuen gudarien plaza. Orduan ikusten duzuen bezala, auzo desbernietarako badauzkagu proposamen zehatzak, ze uste dugu gainera herritarrek nahi daugiela jakin, eta nire auzuan, zer, ez, apur bat, proposamen zehatzekin goiez, oso bakoitzarako zer. Gustatzen zaigu gertuen dugun horretan, erreparatzea horri. Eta horretaz, aparte mugikortasunarekin lotuta ere, Arrasaten autobusen bueltan ikamika nahikoa izan da azken urteetan, hor bada batetik agian ez autobusak urak, eta bestaldetik autobus geltokia, ez da? Zer duzu esateko horren inguruan? Geltokiaren einean, zuk lera ipatu duzun bezala, Arrasate bada, Baierako herri nagusia edo biztanle gehien dauzkana eta gainera ospitala dauka. Orduan, momentu honetan daukagu gainera, geltoki zentral hori ospitalaren onduen, baina behar dugu geltoki zentral moderno eta jasangarri bat. Baina pixkat, zerbitzu guztiak emango dauanak, izango dana estalita, komunak badaude momentu honetan, baina behin-behinekoak dira, ez? Behar dugu ja behin betiko geltoki zentrala, estalita, komunekin, edozein hiritan aurkitu dezakegun, zerbitzu guztiak dauzkan autobus geltoki moderno eta jasangarri bat. Eta autobusei dagokienean, guk ikusten duguna da, flota berritu behar dugula. Autobusak diez oso zarrak, orain arte eduki dugu enpresa bat, ez dagoela emun behar bezalako zerbitzua ezabila eskaintzen, guk hori kontziente gara, zerbitzua ez dela izan nahikoa, eta hor jarrituko ditugu gure indarrak flota berritze horretan eta autobus geltoki estali bat egiten. Beraz, enpresa hori ez aldatzen edo ez, da batetik asmoa, eta gero bestetik baduzue ez dakit kokaleku berdinan jarri gura den geltokia bera, edo baduzu bestelako proposamenik? Bai, kokalekua ez dugu ikusten gaizki, baina egia da antolakuntza plan orokorrak momentu honetan ez duela zehazten autobus geltoki bat inun, eta horregatik izan da, orain arte ezin da estali izan, legez, etzalako posible, apoak etzuelako horretarako biderik ematen. Urrengo legealdian baitokatuko da apo hori berritzia, apo berritzearen baitan jaso egin beharko du apok nun nahi dugun izatea kokaleku berrisa, eta apo egiterakoan hirigintza aholku kontseilua deitzen da. Eta hori da, horrelako aholku kontseilu bat, herriko eragile guztiek parte hartzen duten horretan. Orduan, hor ikusiko da, guk beti esaten dugu, guk ez dugu gaizki ikusten gaurko kokalekua, baina ez gaude itxita ideia hobeago bati. Izan daiteke prozesu parte hartzaile horretik edo kontseilu horretik ateratzea askoz ere ideia onagoa, eta guk ideiak herriarentzako onak baldin badira, guk aurrera egiten dugu horrekin. Eta, mugikortasunarekin ez dakit ez autoekin eta abar segituz, tao sistemak ere zarrabotsa nahikoa sortu izan du, oposizioak leporatu egin izan dizuez, kudeak eta txarra, baina tirazuk bete ipatu izan duzu, badela, froga bat azken finean ez, aldaketak egin daitezkela, zentzurretan aurrera begira espero duzue aldaketarik egitea edo baduzkazu zerbait buruan? Seguru. Ze guretzako tao beti esan dugun bezala erraminta bizi bada daukana helburu trafikoa ordenatzea eta trafikoa ere apur bat jeistia eta jendeak aparkalekua erraz bilatzea. Eta erraminta bizia den heinean, erraminta hori adaptatzen joan beharko da ere gizartera eta onmartzen jarri zenean bagenekien, lehenengo ez genuela asmatuko eta jasan ditu dagoeneko aldaketa batzuk, eta ziur gaude etorkizunen ere jasango dela, ez guk, tao aspalditxik daukaten beste herri batzuekin ere egon ginen, ez, bazkinean tao Arrasaten nahiko berria izan dalako, baina, herri askotan, aspaldi jarritza daukatelako tao, eta esaten ziguten, ia urtero egiten zaituztela aldaketak, esan bezala erraminta bizi badalako, moldatzen joan behar dela, bai biztanletara eta bai gizartera. Egokitu aldana behintzat, hobeare. Eta horretaz aparte, bada bestelako afera gatazkatsu bat, problematikoa dela etxe bizitza edozein lekuetan, behintzat momentu honetan, batez ere herri handiak eta biztan handiko herri guztiek peratzen dabiltzana, alokairua ziur beste lekuetan bezalaxe goraka egin du Arrasaten, zein da egoera? Bai, egia da Arrasate gainera, unibertsitatea aukita, ikasleak dauzkagu ere kanpotik, eta horrek egiten du ere, alokairuko merkatua ez dela izaten merkea eta ez dagoela egoten gainera aukera handiegirik.
Guk horrekin, etxe bizitzak martzan dode momentu honetan esate baterako Jaurlaritzarekin batera dotazionalak edo suskidura etxe bizitzak deitzen diren horrek gaztiendako bidiratuta. Gaur-gaurko Arrasaten oraindik horrelako eraikuntzarik ez daukagu, lehena izango da eta goazen ikusten zelan funtzionatuko dauen, eta guk badaukagu proiektu bat ere, hor daukagu mesedeen etxea edo lehen zen eskola bat momentu honetan utzi dagoena, metrokarratu izugarriak dauzkana, eta hor planteatzen ari gara ekoko housing intergenerazional bat, bai pertsona nagusientzako eta bai gaztientzako alokairuan bizi ahal izateko, ezta? Zerbitzu amankomunekin, pentsatzen dugu ja etorkizunera begira jarri behar garala, eta 21. mendean ja berrikuntzara joan behar garala. Eta horrelako arazoei bide emateko, gauza kreatibo eta gauza berriak jarri behar ditugu lan mahai gainean. Eta guretzako adibidez, ekoko housing hori izan daiteke gainera erreferentzia bat. Orduan, gu dagoeneko ja diseinuan ari gara, Arrasateko kooperatiba baten eskutik, Giza kooperatibaren eskutik, ja barruko diseinua dana eginda dago, eta gure proiektua hori da. Pentsatzen dugu gainera zaharrak edo nagusiak asko daude gure herrian, nahiko populazio zaharkitua daukagu Arrasaten, eta bada ere nagusien artean bakardadea arazo bat. Orduan pentsatzen dugu izango litzatekela arazo ezberdinei bide emateko aukera bat. Bai nagusien bakardade eta nagusien dituzten beharrei, baina bai gaztiei daukien beharrei, eta bien artean intergenerazionalki ere hor zubiak sortu. Orduan, guk horrekin ditzen du guztiz bat, eta hori sustatuko dugu zalantzari gabe. Bai ez, guztiek agotan duten zaintzaren problematika horri ere modu horretan erantzuteko ematen du. Eta tira ez, etxe bizitzek ekonomiarekin ere badute zerri ikusia, eta horri tiraka Arrasate bada udalerri bat, non den da pila bat aurkitzen ditugun, tokiko merkataritzarekin lotuta, zer ekosistema osatzen dute? Bai, osatzen dute ekosistema, baina guk ere apur bat badaukagu gure kezka, ikusten ari gara, gizarte berri honetan, gizarte erosketa ohiturak ere aldatzen doazela, eta ez da bakarrik gure herrian gertatzen, ez da, inguruko herri askotan gertatzen den fenomenoa da, eta fenomeno horri nola buelta eman edo zer egin, herriko merkataritza indartzeko eta herriko merkataritzari laguntzeko. Guk ikusten dugu gure kaleak bizi berritzeko eta herri bizia izateko merkataritzak eta ostalaritzak daukiela sekulako garrantzia. Egitza esan guk taldean kontatzen dugu pertsona batekin, horretan oso aditua dana eta Arrasateko merkatari elkartearen lehendakaria izan dana eta oso ondo ezagutzen dagoena sektoria, eta berakin batera prestatu dugu plan integral bat, merkateriei begira, eta doiana, esate baterako lokalak egokitzeko laguntza tas haratago ez, laguntzak lokalak gaur egun gainera egokitu egin behar dira, irisgarritasun baldintzetara eta horrek koste importante badauka, baina gero ere bai pizgarriak eman, badauzkagu pertsona berrixak, denda bat edo negozio bat iriki nahi dutenak, baina jakin gabe negozio horrek funtzionatuko duen edo ez, bagian karentzia urte batzuk utzi, zergak ordaintzarako momentuan, koste horrek txikitzeko, eta gero ere proposatzen dugu sortzea zerbitzu berri bat udaletxean, intergenerazional edo relebo generazionaleko zerbitzu bat, ikusten ari garelako badauzela, hainbat denda edo negozio, ondo funtzionatzen dutenak, baina ja, pertsona horrek erretiratu egin behar diala, eta ez da hoiela aurkitzen nor gelditu denarekin. Izango genuke udaletxean horrelako zerbitzu bat, nun guk poltza bat izango genuke negozio berri bat iriki nahi duten edo interesa daukien pertsona horien poltza bat, eta horrela ustartu egin genezake eta gure laguntza eta aholkularitza eman, denda edo negozioa lagan nahi duenak eta hartu nahi duenari. Orduan, apurtxo bat hortik doaz gure proposamenak, eta espero dugu apur bat horrekin ere sektoreari laguntza bat emutia. Ez, interesgarria bada gainera, izan ere zalako problematika erraldoiei nola iritsi alzaien udaletatik eta gertukotik lagundu ere. Eta, bestaldetik aipatu zu hasieran nolako lotura handia duen Arrasatek musikarekin, kulturarekin bere horretan, eta horrekin lotuta bai Monterron Jauregiaren baitan bestelako eztabaidak izan dituzuela. Kasu honetan zein da EAJaren proposamena? Monterron Jauregia patrimonio izendatuta dagoen eraikin bada, bai kanpotik eta bai barrutik, eta horrek egia esan, ez du errehabilitazioaren ikuspuntutik gauza asko ezin dira egin, ondarea dalako, gure ondarea, eta guk ikusten dugu, Arrasaten tradizio industriala
oso garrantzitsua da, lehen datorren gauza bada, eta kooperatibismoa ere, oso erretuta dago, eta mundu mailan ere ezaguna gara, kooperatibismoa dela eta oso ezaguna da Arrasaten. Orduan guk horri bide bat nahi diogu eman. Eta planteatzen dugu Monterronen egitea zentro bat, identitate zentro bat, bai gure industria ondarearena, baita kooperatibismoaren ez. Azkenean dia balio batzuk, Arrasateko gizartean oso datuta dauzenak, oso gureak diezenak, gure nortasunaren zati garrantzitsua diezenak, eta badauzkagu udalbiltegietan oso garrantzitsuak izan dian enpresa horien ondare asko biltegietan nolabaitor akumulatuta, eta pentsatzen dugu hori erreskatatu behar dugula, hori balioan ipini behar dugula, eta planteatzen dugu identitate zentro horren baitzan be, nolabaiteko museo bat edo erakusketa bat, turismo bulego batekin, eta kooperatiben goren kontseiluarekin egon gara hitz egiten, bertako aktibitate batzuk Arrasatera ekartzeko, ez? Ikusten dugu ere gure herria jasotzen dituala urtero 2000 bizitatetik gora atzerritarrak, batez ere datozenak gure enpresetara eta mundu kooperatiboa ezagutzera, baina pertsona horrek etortzen dira eta joan egiten dira, eta ez dira herrian gelditzen. Orduan, hemen izango genuke zentro bat, nun pertsona horrek ere etorri ahalko zien, eta ez hori bakarrik ez, Euskadiko eta ikastetxetako neskamutikuei erakustia bebai, zer dan kooperatibismoa, zer nolako balioak dauzkan, solidaritateana, elkarliana, pertsona bakoitza boto bat, guretzako dira oso balio garrantzitsuak, eta pentsatzen dugu zentrori izan daitekela balio horrek edatzeko, gauza bat oso interesgarria, ez? Guretzako oso proiektu polita da, eta uste dugu gainera Arrasate mapan kokatuko leuken proiektu oso garrantzitsu bat izan aldala Monterronekoa. Beraz, badituzu ez, hainbat eta hainbat proposamen, hasieran ezan bezala guzti ezin heldu ez, hain denbora gitxian, aipatu didazu ere ez, herritarrak oso presta agertu direla guzti honi ekarpena egiten, eta egia da horretaz aparte ez, kanpaina honetan asko hitz egin dela ez, lokaztutako kanpaina bat, eta ez dakizuk ere alaxe igerri izan duzun. Nik ez nuke esango lokaztutako kanpaina, nik uste dut, azkenean Euskadin bi aukera nagusi egongo diala, mai gainean, ezta, EH Bildu edo EAJ, eta herritarrek egin beharko dutela autu batez, bi aukera ezberdin, bi ibilbide ezberdinekin, bi proposamen ezberdinekin, bi proiektu ezberdinekin, eta herritarrek aukeratu beharko dute zein nahi duten, ez? Eta guk pentsatzen dugu, edo espero dugu herritarrek guri aukeratzea. Gainera hor ere bada bestelako foku bat abstentzioan, ez nola tiradatuek iragartzen duten, ez abstentzioa handia edo handiegia ere izan daitekela, Arrasatetik nola erreparatzen diozue horri? Guk bai egiten dugu deialdi bat jendea joan dadin boska egitera, ez? Guretzako demokrazian boskatzea oso garrantzitsua da, bakoitzak ikusiko duzenan bere boska, baina boskatzea joatearen jarrera hori, pentsatzen du demokrazian hori ezin dela galdu, eta guk jendea animatzen dugu boskatzera joan dadila. Beraz, horrekin lotuta ere ez, bukatze aldera Arrasatetarrei mezua? Arrasatetarrek ikusi dute, 8 urte hauetan zelako eraldaketa bizi izan duen Arrasatek, guk eraldaketa horrekin jarraitzeko asmo irmoa daukagu, eta horretarako eskatzen dugu biztanleen konfidantza. Mezu horrekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, Maria, mila esker gaur gurekin izatearren. Mila esker zuei, aukera emateagatik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusaperen dobela eskuragarri, gero arte izan.